Bilboko Final Series Games bideojoko jaialdi honetan innovazio eta azken produktuak dira joerarik nabarmenenak, baina innovazio horren barnean badago nostalgiarentzako tarterik segundu batzuk barru ikusiko duzuen bezalaxe. Eta bertan niretzako konsola bat utzi dute aparkaturik, ea nik uste errealitate virtualaren erresumara eramango nahuela. Mundu osoan eta Euskal Herria ere ez da salbuespen, ezaguna nire ondoan dagoen Mario Rosau. Mario, 33 urte bete berri dituzula entzun dut, aizu zorionak! Bueno, ikusten duzuen bezalaxe, Mariok oso keinu esanguratsuak egiten ditu, baina ez du hitz egiten bideojoko produktu bat den denean, baina halako galderatxo batzuk nik uste dut erantzungo dizkidala. Esaterako, Euskal Herrian ikusten zaitugu lehen aldia da bertan zauden, ezta? Bueno, aizu, ba, galdetuko diogu jendeari ere ezagutzen zaituen, eh? Zerenik, hau handiarekin esan dut oso ezaguna zarela Euskal Herria inguruan, baina hori bermatu ere berra dago, ez? Ea, mutilak, nire ondoan dagoen pertsonaia buru handi hau ezagutzen duzu, eh? Bai, bai. Bai, oroz. Ba, ez ziren irudekoak, orain modukoak direnak, sencillo edo horrela, no? Nintendo, bai. Lehenengo Nintendo jokatzen, bai. Beti saltoka, zegoen. Super Mario Bros, wow. Atxalde osoa, ikastolatik, amak izan arte, bueno, Nico! Mario, uste dut ere Bilbon bazaudela hiri ezagutzeko, baina baita ere bideojokoa kaleratu berri duzu, ezta? Bai, ala da? Eta bereizgarririk ero badauka? Hiru dimentsiotako jokoa da, ez? Hain zuzen ere, Super Mario 3D World litzateke, ez? Eta esango bat dizua adibidez, zenbat urte bete dituen, bertan daukagun Mario Bros. Honek, zer esango zendiake? Hogei! Hogeita bost, agian. Fijo, estatu batutatik etorri dela, así que... Hogeita mar gutxien, ez? Hogeita mar, hortxe, eman duzu, hogeita mar bete berri ditu. Akatxikitxo egin duzu, zeren Japonian sortu zen. Pim, pim, pim. Pim, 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 pim. Esaten dute pertsona bateko bizitzarik noizbait finkatu behar baduzu, hori, institutuko garaiak direla hoberenak. Institutuko garai horieko gogon dituzula, besarkatu zazu, Mario, merezi duzula eta, eka! Beraz, oso gustora egon naiz Mario zurekin, Bilbo erakusten, Euskal Herriako bereizgarritasunak erakusten, zu ere bai, oso ondo Mario. Bueno, ba, ea beste urteren batetan ere, gurekin izateko aukera badaukagun, beraz, urrengora arte Mario, beste besarkada bat, hori da oso besarkada salea da ikusten duzuen bezalaxe, gure Mario hori bideojokoetan esen ikusten, beraz, eskerrik asko Mario, Bilbotik, Iker Zabala, Euskal Herria zuzenean.